makilaren jolasaren arauak erakutsiko dizkizuegu. Jolasteko bakarrik makil bat behar da. Zer egin behar da? Makila lurrean sartu behar da. Bi pertsona gutxienez egon behar dira jolasteko. Makila lurrean sartzen saiatuko gara. Ez badugu sartzen, arriskuan egongo gara. Norbaitek lurrean dagoen makila ikutu eta aldi berean lurrean sartzen badu, aukera izango du makil hori kanporatzeko. Makila hartu eta urrun botatzen saiatuko gara. Urrun bota ostean, 3 aldiz sartu behar dugu lurrean bestea etorri baino lehenago. Horrela, eliminatzea lortuko dugu. Ni bera baino lehenago sartu dudanez libratu egin naiz. Bestela, jokoan jarraituko du. Jolasa, bat bakarrik gelditzen denean bukatuko da.